Egia da, epaiketa baino lehen tramite eta idatzi asko aurkezten diela, izan hasteko demanda edo salaketa bat, eta garrantzitsuagoa izaten da horrekin batera aurkezten ditezun frogak, edo baitare ze testigo proposatzen ditezun horrekin batera. Nire ustez garrantzitsua da demanda salaketa hori ondo idatzita eta ondo azalduta egotea, azkenen hoi da esango dugu oinarria, etxe baten oinarria izango balitz bezala, eta gero hoi indartzen duen zutabeak edo dia aurkezten ditezun frogak. Orduan, gero gehiago da epaiketan egin idatziz aurkeztu dezun hoi azaltzea edo aurkeztu dien frogan baitan konklusio batzuk egitea, baina aurretik dagoen lana ere oso garrantzitsua da. Nire ustez, igual batzutan garrantzitsua gota dena. Gure entzulei zer esan behar diogu, epaiketaren batera deitzen bazaituzte, lasai egoteko? Hori da mezua, edo ondo prestatzeko? Informatzeko, zu bere garaian juntzinan bezala abokatuaren gana, jakitea zer dan, nola izango dan, zeinek galdetuko izun, nun eseri beharko dezun, galderak zehaz mehatzezin dia jakin zeintzuk izango dira, baina kasuan arabera gutxi gora bera jakin dezakezu ze galdetuko joten, orduan galderak balin makizkizu, ez dezu buruz ikasiko, baina gutxi gora bera sorpresatarako tartegi egirez da egongo, orduan alik eta lasaien hartzen saiatzea urduritasunan barrun, zen normala da urduritasun horiek egotea, baina tramite bat bezala ikustea, eta beste batzuk aukera bezala ere bai, esateko daukazuna, esateko.